Argiaren podcastak. Egon Harria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matxin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egon Harria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Así que era la cosa y ahora. Egunon, hori da. Lehen aldia langile klaseo bezala goizen goiz esnatu da hau grabatzea etorri garela. Naiz eta izar urduri dagoen, ez duelako zer ekarri, normalian... Eskemak aportu xako, ze autobusa beteta etorren. Bai, dixen. Zupa gara. Autobusa erigatuko, eta orduan alternatiba. Claro, eta era gero ez dago bainitorik. Ja. Estenatu bak nola zauzko ondartza eta pixain. Behar den bezala? Zarauzko ondartza peligrosua da, ez? Zauztarra da delako. Jakisa da, ez? Zurriola eta zarautz peligrosua da. Bai, nahi behin gertatu zitean. Korrontiak ezin, bai, ezin, oza, ezin berriz ondartza da fan. Itzuli? Bai, ni eta beste ez dakizen bat pertsona. Antxe, bueltaka? Fu, indarra egiten da, ezin aiauta. Eta atzenean, aio ginen. Tamen zade. Bai. Eta zein zinean, relajau, edo... Hori esan dute, ez? Hori da. Relajatzen bazara, buf, usten zara joaten, erugaten dutzen nun baitera, baina atzera joaten ez da gino baino, baizik, eta hor bueltatxo baten mutu duzu, bueno, ez da gino. Ja. Iruan, Londres eraino. Hori diote adituek. Ja. Baina adituek ez dute hori egiten. Aurreko udan egon, zantipagat ordu nostin joan zela bainatzera gauean, eta ez dakizen bat ordu garatu zela horrezin itzuli. Ahi ba. Orduak. Flotaiten? Flotaiten. Beren mutilagunak eskatzen hasi zen arte. Eta gero ikusi zituen bera arropak eta hola, dantzagon. Pues, hildakoaren egiten. Hildakoaren gabe, gero, zeite zu hor. Ostia, bai. Ja. Ez que hor gaba ez da... Ja. Ez hau zaten ezka honen kasua zanik, baina Moskortu eta Junpetan itxasora zartzia ez da ideia honena, ez? Moskortu eta posiblea igarikia, jentia esan dago... Moskortu ez tozu lain errez flotatzen. Bai, hola. Ba, depende, zen bat plata plomo sartu duzun barruan, ez? Bueno, bai. Está bien. Baina gauza derra da, gauen bainatzea. Es que, iba con lagun bat, isa itxo intzana, eh? Zinzela? Itxo intzana. Ia. Bai. Arroketatu egozan azkenian, bai. Oh, ja? Bai. Sekula injozue uretan, zuek. Zerrin. Txortan? Bai. Baina, segatik erabandu zein azkar, ja... Ez que aimar etorria, demora zuen, seksuari buruz berbetan... Gizurra? Oinezan egisa. Niri, izan dira baiet, eh? Ja, bai, zuri, hombre, zan dizute, zati pertsona berdinak esan dizu. Izar, zertan zaizu azken aldien? Ezer. Udaberria, izango da. Udaberria. Ordan zer bai? Udaberria, izango da. Izarre nahi zuen, monotema. Bai. Podcast monotematikoa. Ez ni proposatu dut, inbiar dula seksua 2.0. Bai, egin ditugu batzuk, ez? Egin du, bi, egin du. Seksua gratis. Hori, seksua gratis. Hori bi, bai, seksua gratis bi. Seksua gratis bat eta bi. Bai, asko nago mantzun zure ikastara, zure agarri hori. Horrek. Zer da, pixka bat... Eskuranen bakarri komentago, dauela oso idealizauta uretan ikia, baina ez da bere sola oso... Ez. Praktikoa. Ja. Ze... Bara, igual da. Ba, ez, Hollywoodeko estena baten amaierarako eta hola balio lezake. Ja. Hor, sartuta hor. Ja. Baina gero... Ez que nire roi txarra sartu izaten, baina errura sartu izaten eta hola, eta uff, taina etxasuan ez tekitzu horze da, ben. Arrainak eta... Ja, tegu arrain bat altzatu sartu. Eta ber, baina. Bueno, aukera aldetik, zirazki, aukera gehi esango zenuke plastikoren bat, barrura sartzeko, arrela baino. Hori azteko, mikroplastikoa. Mikroplastiko bat, ja. Okerra bada medusa bat?
A ver, baina un dicha esta cote, eh. O sea, me Medusia. Hostia. Medusa gaina un dicha batzuk estia, eh. ¿Es? Mini medusa que es. Ah, vale, vale. Eta micro medusa con dion chiquiñoak. Ah, bueno, sexua ez denez bakarri sarketa. Ah, ya. Ya. Sartu uretan ta. Ikuspuntu retxiona batetik simplemente ya ura ta disfrutatzea. Hortxe. Hori ja sexua. Bakarrik. Bai. Hori ikuspuntu retxiona batetik erosen gauza bizitzain konektatzen zaituna. Ja. Yeah. A ber, zehaztu? Zehazua ikustia da sexua da? Erosen gauza placer, liburua diakurtzea. Ah. Bai. Nik sexua asko praktikaien dut. Ja. Yeah. Joder, sexua eta placerra ez da iguala, ez? Es que inoan definizioa zabaldu braitxe ikustut. Teoria hori esmotuzuna gaztetan gaizki pasasun, ez? Eta esan zen buena. Ah, ja, bai, bai, zabaldu ingot eta hola esango da nire sexua pedien. Bai, ez da, alderdi komunistatik bota inoen. Zatik, ben, teoriak zian pinima xelebriak. Gara igortarako gaur egun jaigol ez den xelebria, ja, bueno. Ja. Ordan, zez auskatxonda? Zuz auskatxonda? Monotema kotxian. Baina, a ver. Baina, askatu zaitez, eh? O sea, komentatu behar dituzuna, gai horren inguruan, gu horretarako. Es que, kontua ikusetela ¿sabes? Pelikula bat, zu ikusia zu Saltburn. Ja, izade zaiz denpoan nahi pelioti bat, denpoan el zizu. A ver, san, ikusia zu Saltburn pelikulia. Saltburn? Bai. Ez bada, es. Thriller erotiko bat, eta azte ontako topian egonda. Bai. Ah? Nun topian? Nere bizitzan. Ah. Bara, hori, zimaz, eta jende asko nian igual, bai. Ah, vale. Bai. Eta zer gertatzea? Zer, hori piztu itxen zaitu, ala. Zueri, zer, piztu den zaitu uste. Itzegin, niregatik, oza, niatik, itzegin. Ja. Nitik. Zuri piztu egin dizu, ez? Horrek. Bai. Barruko zua, esan genezake. Bai, apurtxo bat. Barnean zua zenuen, eta piztu egin dizu. Zututa. Zututa zatoz? Zuek, eukitzen duzue desio, ola, desiraldiak. Desiraldiak. Euskaraldia, baina... Ostia, ze hona. Hiru eguneko ola, desiraldi bat. Me, desiraldi... Osa, zehatza. Fizikoki zebitz behar behien, ez? Osa, gorputza... Zehatza edo orokorra. Orokorra, pixkat. Katxondismo gorpustua. Bai, hori da, hori da. Bai, bai, nik ez, nik ez. Yes. Bai, ni flipa hori jo, zu kontainan oztasunen zure gauzak. Ja. Zuk bai, zuk bako zu mozua. Zia, eski horregatik galdetzen nun zehatza, hola. Gorputza hiru egun segido aktibo, hola. Bai, hola, receptibo bezala. Ja. Nik uste, a ber, ni zela, ni seksua reprimiuta mondako nebarruan, ez? Da, ne ditzalan parte. Eta, nahi hori, pasan xaten igual, ikastotik urten tagero, bai, ikastotik urten tagero, zan denpoan hor, ostra, que guai, seksua, hola, er? Roi, hola. Baina, gero, ja, ne gorputzan automatismo hortan, yeah. Nik zela energia geixena buruan dakoten. Mm. Arduan, da. Ba, ez telegoatu nahez dakot. Ja. Yeah. bueno, seksua buruan dago, gain bai, bat, ez? Bueno, buruan. Bai. Ja, bueno, bai, bueno, gostamen, bai. Gostamena, buruan, ere... Ja, baina gisa da, bandotor zurekin apretxo bat, ze, bat. Sexua praktikatzeako orduan burua batzutan da kontrako, zera bat, eh? Etxaia. Da, etxaia, etxaia, bai. Bai, eh? Nere kasuan, bai, bai, bai. Pentsatzen jarten manez, ja, fanitzen da, txispia. Ja. Ordo beste organo oso interesanteat, oso interesanteat, dala gun organorik haundixena. Azala. Hortan zentraigia, segitzi. Azalan alde zeuzi? Ja, azalismoa. Azalismoan alde. Azalkeria, kontra... azalkeria ez. Azalkeria oso azala... superficiala ez. Azal, azalan alde, eta egisa da, ondisa dala, zabaldu ezkero norberaren azala toldo baten moura. Ilargi daño. Daku igual iru metro karratu, eh? Iru metro karratu azal. Igual pasau bine jo, ja. Uste, hori da organo sexual oso ondisa, eh? Iru metro karratu organo sexual, o sea, sako da. Eba hori, ligaileko konsigna oso interesantia, eh? Zoiaz bate matena guru zuen lego behakin, eta nik iru metro karratu organo sexual da. Ja. Torri. Hombre, gero, personen arabera oso difendi esango da, ez? Meto karratua. Bai. Egia zu, fofistia zaela, ez? Dani fofita nahiz pixka. Bai. Fofisti? Bueno, bakola... Fofita gizena ez, eh? Fofita, biguna. Biguna. Ba, fofita...
Fofi. A fofo. Fofi, bai, biguntxo. Miliki da fofito. Zei zango zan, pila bat jentia gulerketako, muskulo zuan kontrakua? Igual, igual bai. Tu zara fofa? Pixka bai, biguntxuan, eiz, bai. Ez dago, muskulo askonik. Eta horren ikustu jente fofua igual azal geixo dago? Igual azala fleksibli bat moan, zuzi ditzia gotzu? Agarri nola? Eza, bai, bastante. Bai? Bai, bai, bai. Eta txamaten da gehiago. Ni palo. Ja, imarroso fibrosua. Ezurtxo, ezurtxo. Ezurre guine importantia da, eh? Batez behar grabadea diago lako eta ez dut horren kontra zeu zen bida. Alare gai hau... Ondo dago jorratzea, eh? Baina tornerrekin hobea izango zen. Kao. Yeah. Batez ere, behar badu ordu betez pertsonat urduri. Bai, urduri, isilik, joateko bukatzeko gogokin. Azkazali gabe bukatuko zuna. Nik hori planteatu dio lehen Izarrei. A ber, Izar, zari behar zebina planteatzen seksuen inguruko monotema programa oso bat. Bai. Eta nik esan diot, bale, baina gaur ez da tor. Orduan, torrekin edo tor gabe. Ez? Ja. Yeah. Eta, bueno. Eta zuk torreri putada egitearen, nahi zenuen torrekin. Torrekin. Bueno. Galdera bat. Ah, zuzos? Zu? Bai, bai, bai. Bai, bai, oza, bale, bale. Bai, sí, sí. Zuek txurrua bustitzen da zuen. Hoi zatik esan duzu oin. Nundik etorri zatzu idea hori? Zuk esan duzte zuelako. Sí. Txokolatean bai. Nik aztien hiru aldiz busten dut txurrua. I, sabiz, den poren nahi buruz gizurrak esan, sabiz? Hola, zuek, a ber, metafora... Ez dagoetu eskuidei nahi buruz gizurrak esan, dugu? Hori, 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 nire eta baina zarra bada, ez? Esa era hori. Ja, txurrua busti. Etimologiko ki. Ah, bale, bale, bale. Hori, nik uste dut eskaltzen dira jala izte sartuko da, huela. Bueno. Lurrandonik inbatera, ez? Hori. Txurrua busti. Txurrua busti. Bai. Ai, ama. Zu busti oso, txurrua? Bueno, nik txurruak busti, igual. Hori bai, zuek, hola, metafora sexualik, hola, gexau, zauketan dozue. Txortan eta estilo edo... Bai, lan plan graziosua, edo. Ja. Zan mitiko... Jo, gara eba tenpillo, bat. Hola, Sisko eta Kiko Munarri izte, bai, egiten zuten, hola... bai? Eta itzaldiaren erdia hori zan. Bai? Nola esaten dio zuek zakillari. Eta jende batzen makuitza berezea. Baina beti zian... Lukainka. Beti zian kola konotazio sexualeko. Bai, euskera falta duna. Ba, ez? Jerga, eta gero, rollo sexualak, eta maloteak. Eta, bueno, saiatzen zian. Guk esaten dugu, adibidez, organo sexual genitalaren parte baten den arren horreri, hau da, zakila, guk pitilina. Mira, pitilina? Pitilina? Pitilina, a ber, hasi, zu ze ira dukatzen duzu pitilina? Zu ze... jaio berriaren, no? Hori, hori, hori. Euskal Herrian, oza, oinatetik kanpo, jente antze pitilina da umetxuan hori. Ta, ni, ai, ba, ba, nik hemen rebindikau dio, ni pitilina, gudula, tio. Ja, ja. Ni sakia... Lin, ez, in, pitilin. Amaitzen dena, ja... Ja, diminutibu da mohanda. Bai. Bai. Txikitin... Bai. Ja, hori oso sí. Maskulinoa, ez, tamainaren asuntua eta... Ah, bueno, tamainaz aparte, eh? Nizan eut, txikia edadez. Hola, itz, umen itza bezala. Bai, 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 umen sakia bezala. Ah, diminutibua, ja. Bueno. Ah, ja, umen itza bezala, ez? Umen sakia bezala, umen itza. Adidez, aitatxo, umen itza. Aitatxo batek galdu izan, pitilina, umeak esaten badio, pitil, o zu aitatxo... Zer zakazu. Hori, hori, hori. Pitilina eta... eta? Goñatin pochonia. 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 Pochocha. Fuertia da, eh? Pochonia. Bai, fuertia. Pochonia. Bai, bueno, guai, eh? Baina. Hori, oin, Europako... astronauta bat, bueno, famosien ja, hola, Sara izeneko bat, dabe Europako astronauten zentruan, da, bueno, astronauta da, tipia. Eta beha konta egin dago NASA-n... Bean potxoniatik? Ez, astronauta. Espazion txorta indula? Ez. Beha konta egin dago... Hostia, zepena. Hori inok, inau inoiz? Ja. Ostara, hori inok, inau inoiz? Zai esango da, eh? Ba, espazioan ez dakitx, baina Edurne pasaban erien zundadako horre sortzimiatik gora... Gauziak ondo funtzionik endagoela, eh? Nola ki? Bueno, galdetu inotzen behin... Zer? Entrevista baten, bai. Zer? Osa, bueno, sortzimilako egin dagoen jendiak eta hola komentai egin dagoela...
Claro, denbora pasa. Angoixan sexua guai dagoela. Claro, estén da elurretanan, eta gian egon behar duzu dendan sartuta, bostegun. Ya, ya, mira, fisiológico kibe gauzia oso ondo doiala. Oso, imaginau ya, sortzimietan ondo baldin badoia, hor espazioan, ya. Baina, oxigeno faltiratik sortzimietan. Osatik. A ver, es oxigeno. Este bit, ya, guiko hau, eh? Claro, espazioan ez da guiko, eskoino faltia. Bueno, baldin basa euskapsula batean barruan. Hor dago gravitate falta. Ya, duztumez. Mikrogravitatea. Ya, hasta aquí... Bultzada kontuak nola kudeatuko diren. Bai, bai, ne ustez ondo. Hombre, lehenengo egunetan komeni ez zilea, lehenengo egunetan uste dut gilo zula botaka guri eta hola. Zule gorputza adaptatuen bida. Baina baina adaptatuta, igual, zer. Ostra, guai, egon bida. Uste dut gu irurok ez dugu lauri egingo bezitzen tan. Baina, bueno. Elon Muskek ja, azten denean ja, merketzen bere zerbitzuak, ez? Ja, ja. Turista espazialak existitzen dira, ez? Bai. Zenbat egon dira? Batzuk bai. Batzuk, ja, batzuk. Bai, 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 bai. Hor jarretze dute, oandik, ez? Bialtzen, hor, ez dakinoa. Joaten dira. Junta, jetxi. Ja. Ez? Ostras, baina, zaila izan bila, hor, grabedade barik, zan un nobaketan, za. Ez? Ez, bultzada koitzeko, ez da, igual, bi metro desplazekin, za. Ez, baina, unida de bezala da. Bi pertsona, claro, sistema bat osatzen dute. Bai. Horra, nizuri pultza ikian, ni atzera jo nobia, baina, zunei justazu aldi berian. Orduan, bueno, ez dakit. Nixela eusten zaut. Ba, simplemente batea gauzelako, engantxuta gauz. Ta gainera gero kontuz izan. Korrituz gero... Ostras! Karo, ez bauzu onda puntatzen, ja. Zurekin batera dihoa, bidea guztian. tanta guztian. Tanta danak. Ja. Tanta esferikoak. Bai? Tantrak. Ostras, ba, hor... Aurdun gelditzeko aurrekoan zu komentatzen zen. Ja. Ostia, hor alza... Alduzu, errexau... Kontu zibili behar. Eski baten? Ja. Ba, imagino, bihutzik hor, kabinan hor, tun, eta hor, semen hor, alde batzik bestera. Eta, klar, ba, segun, lo egiten bozu hor, lo egiten da sin maz, ez? Normal. Osa, hor egiten da lo, hor flota egiten. Horan, klar, hor flota egiten baldin badet gauzak. Baina, espermiak usto tal dauela iraun, hola, igual bi segundu iru bizirik. Baiza. Sakietik kanpo. Iru, segundu? Nola gitzu. Bai, eh? O sea, eso es el momento que izan bihar da. Zin ja, ez da bizirauten, zapaburuek hor bizirik. Eta izen bat minutu. Nola gitzu. Ze genocidio, eh? Empíricamente ikusi. Irustako sexologuak izan da. O sea, izan bihar da zerbait momentukoa, ez da gait. Opusekoak horren kontra hongo dia, ez? Bai. Zene, eta bortuan kontra baldin bada da. Hori genezidio txiki bat izan. Bizitza hor ya egon da, ez? Joder, hor desperdizio egin duzu peña, hor peña bat, peña potentzial danak, akabo. Oiek irentxe ingo dute. Aprobetxe llego, ez? Bizitza. Ja, bintzet jan. Osa, bintzet elikatu eta... Hori da. Bizitza berprozuditeko. Joder. Vale. Kobazulo baten? Kobazulo baten zer? Espermia? Horre, airean, ez. Ez. Zer. Txortanin. Short time. Zuk inozu, baietz. Aiz. Joderi, beti zaude. Baina, beti zaz kobazulatan. Kobazulatan sartuta. Bai, hori gisa, bai, hori gisa. Ostras, gaina kobazuluak, bueno, oso... Ez que amalurra beha be oso sexuala da, eh? Behi juben zuluak eta ben kurbak, eh? Bai. Ja. Kaktusa, orduan, asko era karriko zaitu. Kaktusak? Kaktus artean, ez? Zati bat. Ba, natura dinera kargarria bada. Venga. Bueno. Bezarkatu. Mira, oso falo, falistikoa. Zer? Falo, kaktusa bai. Ez, ez, amalurra ere, ez? Ne ustez, a ber, amalurra kobazulo zentzuduan, da antifalikua, eta kaktusa da falikua. Justo bi estremo, aipatu duoin, diala poluan bi estremoak. Ja. Baina... Zati da kaktusa amalurraren kontrakua. Ez. Bueno, zuluan kontrakua volumena, ez dakit. Baina kaktusak osa... baduz... baduz kaktusak zulo formakoak? Denetarikoak. Denetarikoak, bai. Baloi baten formakoa. Hori, bai. Baina volumen bada, baina kobazulo da antivolumena. Ja. Bueno. Bai. Na malurra ere volumena. Oteiza den teoria arekin ja sartu zera. Bueno, utxa... Ez kauin nabil irakurtan liburu eta oizmoa, inguruan. Joder. Taoizmoa eta fizika modernua. Eta utzunia importantzia hundu xadako. Taoizmoa eta fizika modernua, eh? Bai, bueno, ustarketa. Eta zer esaten du?
Bueno, gaur egun ja fizikan ja ez da onartzen, materian existentzia ez dela guk ulertzen duen bezala. Eta hemen funtsezko hor kategoria badaudela, eremua. Eta horren, eremua. Zer da hori? Eta eremua da utzunea bezala, baina ez dagoela utzi bezala dago, baina hortik sortzen dira gauzak. Partikulak eta hortik sortu eta desagertu. Ez dut ze ulertu, baina bueno, bueno bai. Bai, ba. gura bozu formula matematiko batekin azaldu, ba, sentitzen zuen, baina nik ez dago nahi putu. Eremua esaten dana kampos, fizikan kampos. Kampos, bai, kampos. Kampos, aizpak ez, Kampos. Hostia, todo referentzia lagunak. Ja, barkatu. A ver, nahi azaldu? Ez barkatu, ez. Azaldu, gure. Ez espainola dat. Maria Teresa Kampos tauek. Sin más, es chorrada bat. Aiguran en comentado astronauta honen azarana, Azara García usted da colexena. Te había comentado que NASA, bueno, no la estoy, yo qué sé, berrai urte hau inventa bitzen dut. Vale, nengo les paseo a fansarian ta hola, han espazioan gizonak egin dauia kanula antzeko bat, pitilinean preservatibo antzeko bat, hola txixe itxekota. Ahai? Eta... Ja, claro, eske hor pisaita. Eta bezala irutaia, hasi eran. Zala, pequeño, pequeño, mediano y grande. Eta jendeak kejauin zala, eta aldatu inziala izenak, eta gaur egun be, hola jarraketan dauela, taia, grande, super grande y extra grande. Ah, claro. Baixea. Bai, bai, bai. Eta gaur egun be, uste tola jarraketan dauela asuntuak. Ah, ja, ostra, orduan komplexo dauz, ez? Bai. Ya, zuzako, ze tamainoa gure zu? Ez, ni txikina dakot. Ah, bale, hartu. Hori da, ostia. Hori gorra moanda, ez, gizonen dintzen. Ni txikia dakat, hori handia, ez? Ja. Hori, ez, austar bat. Ai. Eta, be, baita, bialdu ebeia emakume bat. Uste, lehenengo astronautia emakumea bialdu ebeia espazio eran azakuak. Bialdu ebeia igual, berreun tampoiekin. Osa, plan, irurtetarako, edo lau, edo amarrutetarako tampoi kantidadiakin. Osa, zati? Baitzik iso hilako, honek hilekua dako, ez dakize, baina... Igual, ziklo horrek ez dela igual lan ez dauz, eta orduan, imaginau egunero? Ez, idea zizpitzik ere, emakume batek zenbat tampoi gazta bat dauen bere bizitzan, urte baten. Eta ez joten gadetu? Ez, da, bialdu ben igual hori, ba, ez da, berreun, laureun, tampoiekin, bai. Ez ziotelako galdetu, simplemente galdetu, i, zenbat nahi eso? Bai, ez da, kontua bialdu ebeia, ez da, igual, imagino, lau hilabete, etako berreun tampoiekin edola. Ja. Igual behar dozunean, ez da gitzar. Espazioan, zentzu gehiago esango zuen, munkupa. Munkupa. Zer hori? Ostras. Munkupa. Kopia? Ez, txo. Munkupa, zera, nena ditzen zaio munkupa, ditzen zaio, ez? Ilerokoan odola biltzeko. Ah, nire bitzot, jarriko okupa eriburu zebitzen. Munkupa. Ez, tampoien partez. Kopia, ez? Kopia. Kopia ez zaten xau? Kopia? Kopia. Kopia, bai. Kopa, bai. Ah, munkup. Munkup. Ah, ostia. Munkupa. Sapeña. Ostia. Guk kopia, bai. Igual, zeo, zeira bastan dozunean, emutun dutxo imoan kopia, bai. Igual, baina de plástico. Osa, atletikek hori irabaziko do. Zainateko kopia. Agian. Bai, kopa oso alternatiba ona, Berrera bilgarria, jasangarria. Ja, petrolo teator baina, ez? Plastiko eskua izanik? Ni nahi zoitu. Plastiko ez da izango, ez? O bai? Bai, plastiko? Bueno, bai, ez? Bai, nire bai. Gala bai, baina, bueno. Igual patata teator, ez da gira. Ah. Ostia. Alda, yeah. Plastiko bai, patatatik, baina, bueno, nik usto petrolotik etorko ala. Patatatik gauza esko aldia ine, eh? Patatatik bai. Bozka. Hori xamina bena. Hori da importa segun bakarra. Tortilla bai. Argia biltzeko zorroak. Hori. Ah. Patatofonoak dira, bai. Doina hasi dira, egin igual. Asi? Tipiko, hola, liburuan tapak eta hori gauzak eta. De patata? Patata nazalak inetan. Bai, patata zela. Bai. Bueno, ara barrak posizion horia. Tori estereotipoa, laguna. Gamba! Naizta, iai ez daun. En fin. Zer pataterik, arabarek? Ditzen zego patatero, baina antza hori da, bakarrik arabako zonalde batean landatzen dena, baina... Ah, bale. Ez. Ah, da, orduan andaluzen estetika espainolismoarekin lotzen dan bezala. Hostia. Osa, ez? Bai. Bueno, ondo karreta da, eh? Hor zu ba... Bai, hor mina mandi da. Ah, bai, eh? Bueno, mina ez, egia zan berdin zait, baina... Baina hor zeu gotzu... Defendatu behar duen, norbaitek defendatu behar duen al-andaluz, pues ni izango, nahi. Ja, zeu gotzu, erlazioak? Bai, erlazioak, pueblo bat. Erlazio historikoak. Pueblo bat eta abuelo eta abuela bat.
Zelako izena pobloak? Handik migratu zutenak. Guajar. Guajares. Guajar. Arabieraz. Oi, eh? Horregatu da, bai. Angeratu ziren azkena, ja. Etorri ziren arte katoliko puta hauek eta konkistatu zutenean. Oi, eh? Bota zituzten eta gero ja, pues hori. Ba... Baina zue familia zer da, zapaldua izan dena edo zapaltzaia? Boti joa, doña española, ba. Baina, bueno, utzi da zu aldarrik aten... Al Andaluz, eh? Al Andaluz, sí. Ja. Frikarra naiz. Ja, baina... Baina kolonizazio horregabe, ez zan posible izango orain zure existentzia. Hori da. Ja, hori hor dago. Ze ondo. Ja. Ze ondo. Ta bakizu zer esan nahi dauen guajarrek, arabiarrez. Bebeitu esan dut, baina ez dakit. Guaja. Guaja, ez dakit. Ez que behin arabiar batek esan doztan. Bueno, nengoa za, no seke, eta... laburtu esan Espainiakoa. Hola, eh? Laburtu. Ez bai, kanpoan zan, eta bueno, sin más, bai, nukan gogori. Esan nekeza da, eh? Eta esan oztan, jo, batza izango Guadalajarakoa, ez? Eta ez, eta ze bat, eta ez que Guadalajarak arabiarrez esan nahi dau el valle de la mierda. Bai? Benetan? Bai. Ez da izango. Hori izan oztan. Hostia, que guapo. Igual trolia soltau noztan, eh? Ja. Bai. Ez dakit. Guadalajara, izan leke, eh? Hombre, izan leke, gaur egun igual kaka... Dau ez ikusita, baina lehen, ez? Baserritan, oza, zitz, oza, kaka, oza, oso presente, oso beharrezko, oso ongarrizko. Bebe. Ostras, aztontan egonez ikusten Europan dauzen komun zuro... Berizbeko? Mota ezberdinak. Saio komunista dago, ez azto. Ja, ez da, titulo... Komuna beti dago... Titulo bako, ja. Bai, zer? Komun ezberdinak. Eta, gizu ere, alemanak dakorela komun zulo bat... Nun, kaka bertan geratzen da, oso nazkagarrizo da barkatu. Osa, ez da faten uretara zuzenian, geraketan da hor... Zuri begira? Bai, hori da, geraketan da zuri begira, tenbiozu derrigorrez eskobila erabili zulora. Bultza? Bai. Eh? Benetan. Ze arrazista, ez? Oi, Deutschland danian dau? Oin azidia pixkat, ja, gure eredua hartzen, eta eredu frantzesa, espainola, anglosajona, hola pixkat. Gure eredua da, eredu frantzesa eta espainola. Abai, komun guztiana, hola, botoi bazakatuta brr, badi joana. Ez, baina gurean, eguk iten du kaka pitin bat ez ikusiaren egin, eta bera, nahuz da neiria, no se ke, pinpan ikusi bari, simplemente bombiaren munda. Baina alemanak iten daue... Bere egin, eh? Bai, aurrez aurre ikusin, zer urten dan, analizau, en plan, gaixori nahuen edo ez, ze kolore dako ez, to, bakize... Kontzintzia maia hundi badakoi, eskertza inkluso, ez? Bai. Belaniko jarri eta, garrik asko, nirekin pasado zunden bora gati. Ole, ese momento bonita compartitu ditu. Bai. Atzoko kebapa hor dijoa. Agur. Bai. Eta horregatik Alemanian normalian ez dau komunik albuan ez dakona eskobila bat. Ja. Zepilotxua. Hor Ramsteineko peinak ole egin dokaka, ez? Ja. Hola, enu gan imagino eta hola kakaiken. Bueno, beto lertzen da hien arpeia. Ja. Zenbat, mokordo hori begira hundien. Ondo dago, gustaten zait. Osea, aurrezku bat egitea okordo hori joan aurretik. Errezo bat. Ongi torri ez, ongi jin, ongi joan. Jo, eske, dago filosofia oso bat horren atzian, eh? Da, hori en plan, bebaik aldo zu interpreta, o ba, bizitzia gogorra da, ikusi zer urten den eretik, dan ez da politia, eta ba, horratzen alda egon, ez da, jo zer gauza alda egon. Gorot Sofia, altxo deitu horreri. Kaka Sofia igual. Ole segitera gatoz. Tum. Ole segitea da alabar, ez? Bai. Odan, bueno, ole segin. Ole. Ani horta zizte nahi nun. Ole segitea nahi nun. Kaka eta ole. Kaka eta ole. Ole Andaluzia, landaluziatik. Ole. Eta kaka, ba, Andaluzian dagoen mokordori kandinetako bat ikusteko da bizitzeko aukera izan nuelako, endela gutxi. Bum. Zer izango te da? Zer dak Andaluzia justo azte honetan onena? Bai. Azte nagusia. Hori ere? Ai, nagusia ez, azte santu. Azte santu ba. Kukuzklaneko peina? Kukuzklaneko peina frustratua. Zer horrekone ez dakizei ratxaion ikusinun hor joten dien da kukuzklanez gantzita berez zirela disziplina tzaiak, disziplinadores, edo la. Eure batean. Claro, Filipinetan noa hindi mantentzen da. Ikusituzu noiz Filipinetako prozesioak? Ez. Hoy día, benetan garai batean horti dator, mantendu dute
pues hasierako zera. Ta zan bere buruari zigor batekin zigortzen eta bizkarren eta jotzen eta taola, bueno, incluso Filipinetan amaieran bukatute tipo bat gurutziltzikatzen, esaten da? Ba, baina eriotza arte ez? Like Jesus. Eriotza arte ez? Mez, usten diot. Ah, bale, bale. Baina, bueno, zure estremidade guztietan zulo bana egitea. Ah, benetan, zuluak eginda? Ah, bale, eskudan eta hanketan. Hori egiten dute? Ah, bale, bale, bale. Bueno, berez, ni horren alde naiz. O sea, benetan jarraitu nahi baldin baduzu eta kopiatu zu zinisten duzun hori, yeah. Kopiatu ganoraz. Ez atera hor, osea, kukustuan ez gantzita, ez dakizula ez da zer gati, dakasun hor buruan, osea, vale. Izoski bat buelta manda bizulokin, datzean militarrak, alkatia, apaiz da, hor gantzita de Superman. Zu, errebindikatzen duzu orduan Filipinetako prozesioa, ez? Bai. Bai, egiazkoa. Espainia nun baita egiten da handiok, eh? Hori, efostigau, norberak bere burua prozesu, nik ikusitxakot. Irudikatu tola balma. Ez, nik ikusitxakot, ez tegizia herri dan. Bai. Bai, traumatizago nintzen, unbetan. Bai, horreati. Geratuko da. Gizonak autobusti gaiten bere burua. Bai. Bala. Geratuko da, hor. Eta bizkarra, hola, odol bizitxan. Bai. Behar dumezela. Gero horre garapena izan zuen, eta ordan ja ziziren, pues, horrela jazten, eta horren fantzioia baliute, ez dakiz emazan. Ez dakiz den, eunka euro. Hale batean joten ziren saku batekin, eta bizkarra gerian, eta hola, eta hostiak eman jendea beldurtzeko. Osea, zertako, eski zer ligio klase da, tokatu zaiguna, dira. Izan ziteken beste, ez? Ja, taoismoa, dira, taoismoa eta okatzi dela hostia izango zen, tio. Bai, hola. Hortxe, geratu kontemplatzen, ez? Ba, utzunia. Ze esaten dau taoismoak? Taoismoak esaten dau utzunia eta betea gauza berdinak dira. Guzten? Ba, eta gauza guztiak mugitzen ari direla etengabe aldatzen. Ja. Yeah. Hoy siendo. Orduan ineso sina da filosofia, filosofia merkea. Garrantzitsuena ez da zer egiten duzu. Egiten duzuna daka garrantzia. Egiten duzuna. Ostia. Alegia. Pentsa. Dena balio du, eh? Ja, ixa da, koxoak un erreligio da lapitin bat. Itxoina, ineso zina. Ah, ineso zina, ez que dako kantu bat dena aldatzen da. Habe. Dena aldatzen da. Ah. Da oizmoa praktikaiten da. Baina hori da berzinoaz, ez? Todo cambia, todo. Ah, hori, bai. Horren kopia da, berez. Bizan leke. Kopia, lehen be kopia. Bai, ez da kopia da berzinoa bat, da. Euskarazko berzinoa da. Ez guen hemen lotu lehenko kopiakin. Copa menstruala? Mun copia. Bai, es que así que se han dado chistiak explicaia hasta la vida hori, baina batzutan ez dago esto gustan bestek. Mun. Vale, sus así se da nada la es que paréntesis. Ya. Eta un su así se os esaten nik intzut interrumpiu. Aurre. Ya, tan inen con procesietan. Así que mencharri burukado. A ver, txoni prozesiotan gehiatu ze gauza desateko. A ver, gaur egun jentiak behan gorputza zulatzen dago, ez? Mea gorputza zulatzen dago, bat ezbe ikuspuntu kartilagin oso edo azaletik. Mea hor Filipinetako roiua ia ez da azaletik bakarrik da, azurra, inkluso, ez? Osa, gauza gogorrak, apurtzen dago ia. Gurutziltzakete. Bai, dana, odola eta benetako hori espatzen baute, pues, egurra. Osa, pirsina, esku erdian, pirsina. Hoxe bera. Bai. Belarritako hori nola ditzen zaio, hola masaia, pues. Ah, bai. Dilatazio, baina bi segundutan. Bosteko bat emutea joan eta esku bat beste batetik sartu. Bai, hori da. Baina hor, peinea gurutzilkatuta, etzan hilken gurutzilkatze hortatik, ez? Nik ustaz, perduraz. Hori. Anjarrita, ez? Bai, ez? Janbarik, loinbarik. Eta eguzkitan, eh? Gero, egia da, katolikoen ipuñaren arabera Jesu klitori lagundu zioten. jarri zuten hor Da Vinciren kuadroen bezala hor jarrita eskuak zabalik eta gero etorri zen bat zezenak Sevillan nola, pues txast, ez? Saietz artean sartu zioten lantzakada bat. Bai. Ez gaur ez da gorputza ez egotetan pusten pixka bat, eta lantzakada batekin da pixka desinflatu bezala, lagundu barruko pustasun... Gainera ez da aguantatzen. Zerrek?
Horputzak, ez? Oso ondo iltzakatuta gamar duzu, ez? Ja, oza, besuak eta igual dislokau eta hola, ez? Ba, edo, hankak, edo, hankan zulo bana eginda hor aguantatuko ditu hor, Jesucristo neko argala zan, oza, neko horrek ligatzen zuen, segun fibroso, ez? Ah, nire moan, justo? Claro, tipo Kevin, tipo Kevin, bitu Kevin. Bai? Baina, claro, oza, donuts pare bat gehiago janda, a ber, nola aguantatzen duen. Bai, hemen dago donuts bat niri begira, nire. Orale. Maria Madalenakin ligau eben, ez? Josu, Josu izan zu. Mira, se praktika mota. Etzauen jarea ordun? Jarea ordun, ez ez? Jarea ordun, gara horiek, ez dakit. Hor arte, nik uste praktikatzen zutela kontemplazioa. Atzera martxa. Bai. Iztiko zen termino hori, ondela 2000 urte. Martxa atrasa. Euskeraz. Ez euskaz, ez. Bueno, euskaz be, bai, imaginau, euskaz. Palestinan. Palestinan, ja, hori, bai, Palestinan. Bale, ke? Ez dakin. En plan, Maria Madalena esaten Josuri. Baina, atzera martxa, atzera martxa. Ez Josu, bai. Bueno, atzera eginda nik esan nuena, ez Filipinetakoa esan, ipu bat, nik ikusi dut Andaluziako bat, Motrilgo prozesiba. Eta da, pues, irudikatzen alduzuena, ez Sevillako oie bezala, jendea hor azten dela beste, eta negarre, eta, bueno, bak ez edo legiokoak azten dela hor, bere zekmekin dantzan, eta hola, nahiko ezaguna diena, gabetea, pues, prozesio estandarra. Azpegarria. Yeah. Jendea hor pasatzen, panpin bat, hor jarrita abeloni, zabeloni. Zorbaldan hartuta, ez? Lepoan hartuta, eta atzentik joten da banda, militar pilo bat, udaleko peña, umiak hor, zea banatzen, estampita banatzen, ama virginarenak eta jesuklitona. Eta hola, oso azpegarria, oso iluna, oso, ostea, baina jendea bizi du, impresionante. Egon ginen, eta hortaz itein enun, egon ginen aurretik egor denbora egiteko, pues, zer hartzen, eta gure alboan zeuden kofrade batzuk. Han kofradiek, antolatze dituzte, pues, tipo soziade taldiakola. Hori, bai, Bilbon ere badago beste bat, eta bala, alako peina, ez? Kontatzen dira, eta hori egitute. Eta denek izango zuten, instagarren edadekoak edo gaztiagoak. Ostra! Eta zeuden hor komentatzen, jo, esko, guai, mekabore, urduri. Eta batek esan zion besteari, uff, ni urduri nagoa, egin porrito bat ingo, eta horretik. Testual. Eta zen, no, guai, jende hau, ikusten diosu hola, eta maten zuen podemitak. Estilo podemita... Eta izango ziren. Segurena, segurena. Eta gara zen nintzen betxe, uste, baberia, badago jende antolatua, mierda honetan, sartuta dagona, eta gian aldarrik atzen duna, azte santuare, guria da. Ja, azte santua, prozesioak eta hori, pues, fatxa, gizona, kasposo, espainola, por cierto, Jesucristo Zorbaldan erabeten zutenak, hori juten dira, estalita, kortina zatar batekin, eta bakarrik ustez eski, oinak. Zorban, oinen, zenbaten nituen, pues, hogei lagun ero eraman zituzten, hogei horietatik, ama sortzik, Espainiako bandera eramaten zuten galtzerdian. Ikusten zen leku bakarrean. Alegia, hori da prozesia. Baina, pues badago jende eskerrekoa hola, pues hola, bueno, eta behitu nun pizkat eta badago nolaz ba antolatutako jendea horrei buelta eman ediona. Proiektu palio ditzen da. Proiektu palio. Eta testualki hau da haien helburua. Eta hortaz itein egin. Kofradien mundua gaur egun ez daukan guztiari ikusgarritasuna eman nahi diogu. Batez ere, emakumearen figura eta jaun, hetero, cis eta fededuna ez diren identitate eta bestelako orientazio sexualak kontuan hartuta. Beste realitate batzuk, izatez, bat ere gutxiengoak ez direla agerien usteko. Alegia. Komunista, eskertiar, feminista, antiespezista, kimuako peña, Jesucriston katxarroa lepoan hartuta, hori de gurea dela, aldarrekatzeko, baina gian, kapirotea posole izan, faliko izan beharren, pues,
ez dakit, bada, lore batzuk, o yeah. Fantasia pizkat, jarrita, o hola. Eta katolikoak, usteak? Ez. Ah, ez katolikoak? Claro. Ah. Claro, hor dator kontua. Ah, igual procesioa, baina laikoa. Ja, ja, ja. Tipari el salto nein diote elkarrizketa bat, hor parte hartzen duen, talde honetan parte duen tipa bati, eta esaten du, azte santua, edertasuna da non nahi. Bueno, hor ja azten gara. Jendeari hori bizitzeko aukera eman behar diegu, epaitua sentitu gabe, espazioa berreskuratu behar ditugu, eta norbaitek esaten badin niri, nik elizan sinisten ez dudalako, ez nukela, horretan parte hartu beharko, orduan pertsona horrek ez du ulertzen aste santuak zer simbolizatzen duen. Ka baina aste santutan da, osea bisan da. Ja, baina hori ni bat nator, peña horrekin. Bai. Baina aste santutan? Ez, porrosale aste santu sale horrekin. Ja, baina. Eske arnesus tradizioari kentzen mexatzu konotazio moral kasposua. Uste baina nola kentzen dio hori. Jue, baina eske bestela ez dago zu tradizio horik. Sortu. O sea, da kun tradizio dana da aurkua. A ver, ni ya tengo usted ya te hori corpusak eta. Claro. Mitikatzen da. Eso, a ver, alardia, es emakume bebe alardia, alardia be azkenian, es que está a veces J bai. Omenaldi hori militar. Kasposillo fachirulio, zer da. Baina hau beste liga bada, bai. Hau prozesio, daka dana. O sea, Espainiako fascismoaren ikur guztiak pasiatzen zure horretik. Eta, bueno, mundua gelditu iten da. Batzuk, ez? Hor, mira, igual, bi horreik ez dukainak tatuajia, igual, etxian izango gain kasposua. Ah. Ez daki. Ez, karo. Podemos ikuak. Ba, igual. Yeah. Ez, karo, hori da roia. Ez que asuntua hori, ez, tradizinua... Es que usted la sacó su tradizioñorik, tradizio etikoa badako. A ver, tradizio. Ba, o sea, bai igual bai, baina ai. Espainiako artekoaren ikerketaren arabera. Bai. Eliza Katolik, Espainiako Eliza Katolikoak azken 50 urtetan bortxatu ditu 140.000 ume. Hori da tradizioa. Hori azteko. 140.000 ume. Ostras. Hori da kigula. Hori bere ikerketaren arabera. Así galdetzen apaiz bakoitzari berzen bat aldiz indion inberrekoa kakus ba hori da tradizioa, no aldatzen da tradizio hori. A ber, ni ritualen alde. Aste santua, haren antoloketa. Jaia, aldos bartu prozesioa, performance mobra la prima. Es gurutziak. Esa da zuriketa, zuriketaren parte bat. Ostras, bai, igual bai, igual bai. Karateke karri dut gaia. Ja, aste santu da, bakarrik egitearen funtsa da, aste santua da, eta horregatik egiten dira, ez? Da, osea, da, fetxa, katolizismoa jarri dago fetxa, eta orduan, hor zentzu bertan, ja bakarrik orduan egitea, netza da pima kontra. San Fermietan, zezenketara doazen peina horiek, zezenketak berdin zaizkiela zetutena, baina hiek ondo pasatzea doazenak. Ja, bai, zuriketa bat. Egon leike, bai, zuriketa. Bai. Beste esparru bat eran amanda. Zeiten dugu. Interesgarri joan. Jo, hori gertatzen da baina aberri eguna pasatu dela, aberri egunakin, dela justo fetxa katoliko bat. Bai. Ah, bai? Bai. Ah. Bai. Ez da, sin mas, fetxa eta... Paskua zea, ez? Edo igande zentua, edo... Ez da kontrolatzen asunto katolikoak, baina... Bai, hau, mabida katolikoak. Sabinok jarri eben eguna gozinek. O Agirre lehendakari. Este baiet, zehurti doala, ez Irlandatik kopiauta. Ah. Este baiet. Bai, orduan ez dakit hor, da, zatea bezala ze, eta orduan ze euskaldun danak, zatik mugitu gara katolikoen daten araberako ospakizun... A ber, argian adibidez, ospakizun muy españolak, mucho españolak, ez ditu geure egiten. Ez, bat dibidez, abendua zei, ez? Da, hori zer da, Constitución. Eta hurriak amabi, la pila. Hurriak amabi, yeah. Spanish Day. Spanish baina gero, beste guztiak, dirak, pederasten zetak, arabera, jarritako egunak. Ja, oin azte santua pasatu dira, gero de gabonak, bebai? Bai. Ja. Bai, hor, bueno, gabona berez hor solstizioan kontua... Ja, bueno, bai. Nahi beste... Jantzi dezakegu, ba, ni al-andaluzelekoa nahi zela, ni... Ia iguala da, ez? Ez que aldi berian religioa propia usan tradizio ez religioso batetik, paganua, ez da.
Dana asketa bat. Bai, osea, lehenengo guen solstizioan festa, eta gero etorri izan kristautasunak gero inoen beren atu nola izateko. Bo, bautizua, gime bai, bautizua roiua paganismo teator. O eskontzan eraztuna sartzen. Ah, bai. Hori paganismo teator, eta pues, holako esan. Bueno, eta gero, San Juan roiua, be, bueno. Jasua nata, eh. Hau, leizak inzun izan zen patentatu. Hori bai izan zela azerillak hortan. Kontua da nola atera zirkulo bizioso horretatik. Ja. Ba, ritual propio alternatibo autonomoak sortzen, baina, claro. Baina, hippismoan... Nola sortzen da tradizio berri bat. Hori da, ya en plan hegemonikoa dena. Nire guztes, tradizioa izateko, elburua baldin baduzu hasieratik, ya ez da izango. Baina, gizakia gizako tradiziorako behar bat. Jakina. Bai, bai, berritu errituak. Baina, zuk esan duzu, orduan, elburu ez dela izan behar tradizioa. Zatik, ja, hor, ja, ez duela lortzen, zatik ez da? Ja, porque ja, ikusten zaizu. Ikusten zaizu, ja, ez? Hau badator niri saltzera, beste bide bat, orduan, pues ja, aukeratu behar dut, Coca-Cola eta Pepsiren artean, bueno, bai, zure agatorra bada. Atea behar da, beste era batera. Naizta, o sea, kontrain basaio, nire ustez. Nola bait. La tradizioa beti da dogmatikoa edo, ez? Dena txarraz da. Ja, dena txarraz. Beste lasinetek hemen izango, hortez izketan, baina... Baina, aldi berian ezin da urten bez, nola, espontaneoki, o bai, espontaneik alde urten? O horre egon beharko da minimamente borondate kolektibo... Bo, potere kontuare bada, ez? Ba, horregatibe bai, claro. Bai. Oia, irautzen pentsatzeko orduan be, ez, batzuk espontaneista dira, eta pentsatzen dut, bueno, atorriko momentu bat, nun puntxizpazo batekin, pum, hemen irautzen gertatuko dena, baina, klar, yeah. Ez badago ezer, ja, urretik... Antolatu, ba, adibidez. Minimoki, hori da, bai, antolatu ez badau. Ja, begon gaitezke, zera, txinparta horren zain, pues, ez, mendeak eta mendeak, ez? Ez erin gabe. Gero, zoriak bere lan haiken daude bai, eh? Zoria. Habe, soñatin, hori, korposetan... korpusetako prozesinuan elementu importantiena edo famosuena da, dantzarixak urteten diala dantzaitea. Eta yeah. Dantzarixak azizian dantzaitean prozesinuan egun baten eurisa ine belako. Bueno, prozesinuan ez barkatu, bueno, Elisa barruan. Ba, azizian dantzaitean eurisa ine belako egun baten. Eta jendea enbestia guztuxakon, geroztia urteten diala prozesinuan da Elisa dantzaitean da. Yeah. Bueno, zoriak bebadako la bere... Engeru oste horrekin, hon da kasutena. Bai, eurire, uau. Engeru, bera ba, oso, bera, engeruaren tema. San Miguel da goiangeru bat. Goiangeru bat. Ez bekoa, ez? Ez goiangeru bat, arkangel bat da. Ostia. Arkangela? Eta oso... Oso queer da. Ose, engeruak... Bai, bai, badaka, bai. Engeruak eta goiangeruek ez dako sexurik, ez dako generorik. Claro. Estago generorik eta genitalik bez, ez? Ez un estatuste, eta eta me horretiako... Baina galak, bai. Galak? Bai. Horpegi xabe, mozu abe horretiako, la, ume batena bezala, ez da gitzu hori, emakume gizon, guztia, queer, ez da gitzu, bez bitarra, oza, da, zerbait indefinidua esaten dana. Ja. Orduan... Oza, hortik joleik apurtxo bat, bai, ez? Orduan, Trans Miguel oksimoron bada. Ez, da oksimoron bat. Ah, ondo jarritako Trans Miguel. Baina ja, San Miguel bea ja, ja kuir baldin bada, zatik jarri bezu trans hori. Ze behar dago belarra berdea dela zateko. Belarra berdea ez da oksimoron bat, ez? Ah, ez zer da oksimoron bat? Elur beltza, adibidez. Ah, hori da oksimoron bat. Mierda! Abai, beste hitz bat nahi duen esan, ez da gizei hitz. Ez? Ez esan ez, evidente, gauza evidente, ez dira zertan azpimarratu behar bialdiz. Hori, hori. Igual nina ugaizki, eh? Ez dakit. Nire ez dakit. Ez dakit. Ai, bueno, ba hori, Trans Miguel. Hau simoron da, horrengo Santelmotan, jende gehienak harrapatuko. Ba, izan daiteke, hori, behiu, itzu aproposa, hor lako hauzetako. Kristo nok simoron harrapatu, no? Ordan, zu, urteten zera prozesiotan, oinatin? Aurte lehenengo aldiz, ze oinatiko bandan sartu nahiz, klarinetia jotean. Kau, eskau, oinarte biliga hitz egiten, Andaluzian inguruan, baina kau... Ikusi dut defensiban. Bai, kau, baina hemen igual jendeari azaldu behar zaio oinatiko testungura zein den. Neni parte kulturalian, musika... O sea, zu, bai. Tipo, Espainiako regea torrenean eta aurrezkoa egiten duen PNV-ko tipo hori beti berdina dela. Ja, bera, que esan dezake, ne, erregea, ne. Ertzaintzaren musika banda. Hori. Ni errepidetako zipaioan, eh? Edo bandetakoa. Eta orduan aurten lehenengo adizurten behar zara hor? Bai, prozesioan, bai. Basikitzen ertzaintzak hori bandia dakola musika banda. Bai.
Bai, bai, ostua, bai. Eta guapoa, ez da un temazo da, ezka. Hombre, hoy lanbide moan, se banda bateko partadeza da, urtean bi aldiz joten duzu, eta asako kobrau. Bai, zipaioetan kontua da jotzia. Ja. Bitu, festa hauetarako leloa, Messie Le Crepe Lapurtua, drogetan sartu nahi duzuna, baina sartu zipaio. Hori da... sortu behar duguna. Aien hori sortu behar duguna guk kamiseta. Mm. Gara Lapurtu da leloa. Mm. Drogetan fri, baina... Fri zipaioz. Zuen ustez, edo zein ekaldau kontratau ertzaintzaren musika banda? Osa, guk aldu kontratau argiaren... Ostia, hori hon izango zen, eh? Mira, zepeando girako, introgoa izela. Ez, osa, igual, imaginago, argiaren urteroko festara gonbidatu ertzaintzaren... Gonbidatu ez kontratau ertzaintzaren banda. Bai, oie, kobratuko dute, ez? Bai. Kobratuko dute gure diruarekin ordenuta bi aldiz. Ja, ostra, bai. Bai, soldata ta gaina. Hombre, basuzara jaietako komisioko kidea, ez? Mendiko komisioko arduraduna susara, ordan. Bai, hemendik dei bat gure entzulei, mesedes nahi baduzu ordezkatu. Izarren postu hau dela tipo Espainiako senadua bezala. Hor daudela kobratzen ta ez dakizu zehazki zer egite duten. Bai. Pues gure jai komisioaren eraginkortasunaren maila. Bai. Eba, igual, etxako bai egin banda osoa kontrateiteko, baina igual txistu eta danbolintxo bat bai, eh? Ez daitzen. Bomboa. Edo duo bat klarinete eta tromboia, edo bai. Zu ze jote duzu? Bidera garri ikusten dut, nik klarinetia. Klarinete bakarri joten duzu? Bai. Bizitzen, bidetzen. Oste, baina zipaien banda egin barko zuen, danborra joten duna, borrakin. Borrakin? Borrakin? Ah, ostia, hona da. Edo... Ja, batutia, eh? Ojo, batuta. Porrita bat, edo. Muy bien. Es sensible, borra sensible, da garri ditako batekin. Hori, platillan partez, albuko di taser. Ostras, oso bona. Oso bona. Ja. Tero foan batzuko, en plan... Amaierako, ja, subido, ja, datorren, ja, no... Bopopom! Eta bide batez, pues, hiru urteko edo sei urteko ume bati begiak endo. Bai. Aztertu, mesedez. Ja, jai bat zordeko gira, zen bat balio duen. Hemen dik dei bat, mesedez, norbete baldin baki, zen bat balio duen, zipaioen banda kontratatzea. Eta nori deitu bat zaio. Hori, antxontei erian monologua bakarrizketia ikusi dozue, eta entzun dozue. Bat bakarriako. Bueno, hola, publiko enjauena da, osorik. Hola, espektakulo gisa. Ez da zuen entzun, oikusi. Ez. Hau, ba, jendau berba ertzaintzaren musika bandari buruz. Ah, bai? Bai, eta komentei jendau bere fantasian, ertzaintzaren banda funtzionik jendau eran, plan, ba, bueno, hasta kise, positibo emundo zu alkoholemian, eta de repente urten dala bat tromboiak inta, fuan. Ja, hortako, funtzio hortako. Bai, edo, en plan, zu, kalabozora, eta atzetik tubia, fom. Fuam. Zaten dio. Iba, ekarri behin klarinetia, ona, joteko pinimat. Anima... Eski joten dut. Ah, vale, ba. Joten dut zu instrumentu. Ekarri, ona, klarinetia, eski joteko. Ja. Jo. O sea, sin más minutu erdi. Agian egin zen esake, badago, Titaniken... Txirula. Titaniken, no, ditzen da, kanta... Jode, tipaztu, zait, bueno, Titanic enkanta, denok esagutzen duna. Bai. Kusu zuen benetazkoa, tipo batek intzuna, gaizki, bueno, gaizki. Bai, gaizki Titanic jota. Flute. Titanic flute. Zora garria. Mesedez bilatu YouTubeen, videoklipare oso nada. Bai. Zue joten duzu instrumenturik. Bateria pixkat. Ah, bai. Pssst. Tumpapa. Ba, eskaz. Tazuk. Berak, bai, bera, hotz. Kordak. Hauts korda bai, baina nik itxarrekin do eta la ikasi nuen, eta ja. Dora. Bueno, horrekin... Bueno, dotala. Dot. Horrekin nik jendazu do maiorren akorde erdixa. Ah, pues. Joder, ba, ondo. Ah, es ni de palo, ese es confundible. Ah, mierda. Bueno, igual dago. Ah, pues, juna horretik, gukaitzen nahi zego. Galdetu nahi zuen, zuzaren ez, aimar gure... festivaletako ardura duna, juten dena hor kronikak itera. Juna zara lezoko topagunera. Ah, ez que topagune mota horieta dena izkoaten. Ez.
Es classic topagune. Es nice clásico, es ni va berrikuntzaren rolloa gustatzen zait asko eta bai, topagune socialista. Ah, por cierto, manera bueno, es basada goma, pues bueno. Zingo dio. Horko bideo baten, ez dakit egiten duen, bueno, horko topaguneko bideo baten hor agertzen da tipa bat, nik uste podcasta edo la dakala hor, tipo gogori gabe bezala egiten duen jende, bueno, horietako bat. Daka. Eta agertzen da hor esaten, tipo, izango zan, lezoko topaguneren leloa izango zan gazteon eskutik edo, la izango zan, porque bera agertzen da, bera tengabe bideoan, egoera ezberdinetan, ba, ibiltzen, ez dakit nondik, belarren etxaban da, ez dakit ze, eta esaten etengabe. Gazteon eskutik era etorri naiz, eta noski, 10.000 pauso egin ditudala. Gazteon eskutik era etorri naiz, eta noski ez dudala bateriarik mugikorrean. Alako da? Eta batean esaten dugu. Gazteon eskutik etorri naiz, eta noski furgesia gorrotu dudala. Bum! Eta sanon, a ver, momentu bat, copyright, a ver. Es? Hau esan da, mengo sorkuntza, edo... Nik enuen asmatu, Ah, seguro? Es. Ah, bueno, hostia. Nik importatu egin nuen, es. Es, nik uste dut, hori hartu nuela, ez tegi gauza txikien akampadako, bertxo saio bat egon... Ez horren, ez tegi. Horti, ba, bueno, ba, bueno, ba. Irotzen txikien akampada, ia guia, ia guria, ba. Bai. De hecho, bai, nik sortu nuen. Nik, bai. Ah, ya, de hecho, nik ez zu sortu zen. Deno sortu, bueno. O sea, al revés da, asuntua orduan. Beak entzune benian berandu egin furgesia itzazenen. Guau, wow, nik apuntia guen ya. Hori izanen, no? Nio, Ez da git. Uf, ene. Ze pena. Ja. Ja, guen egon da furgesia bulkada, dobultzada. Joder. O sea, azia zesantutan, Ah, vale. Bai. Supongo, bai. Gente bai, desplazatu bai. Eginda. Batez ere Sevillan, ez da? Ai. Sevilla. Zatik. Sabes? Ah, partidu egon da? Egongo da. Egongo? Egongo da. Ah. Zapatu enten. Ah. Zaltza bete urduri. Ah. Zuek iaia bizkaitzarra zaretela. Horregatik zeuden zu urduri, Izar, etzen programaren gatik. Zen partiduaren gatik. Alderdiaren gatik. Atletiken munkupia erabazi dezakela. Ostras, ba, nik aukeratun bia bot atleti salia... Atletikoa naiz, vale? Atletikoa naiz. Ta punta. Meia zerren aurretik. Errealaren aurretik. Ah, osa, dikotomia hortan jausten zera? Ez, bai, igual, bai. Osa, gaur ikusi zaut oso dikotomista epeitzaten, Oso simple ikusi nazue. Bai, edo sozialismo, edo feminismoa. Edo atletik, edo... Eso es barkatu. Kolatunen izan dizu hor. Kontrakoa, esan dutzut. Kontrakoa. Emun probak. Etzen teau. Emun probak oin. Nik esan dutzut, barkatu. Lehen gauza dutena, niretako sozialismoa eta feminismoa batera garriak dira. Eta batera garriak izan behar dira. Hori izan dutzut. Asi que dikotomia erik zu montazu dikotomia hori buruan, Eta zu zezabuz dikotomia kontra? Zu zezabuz kontra, no es? Ah. Bai ala ez. Bueno, Gabarria... Gabarria ateate madan igual urten fango nahi ikustea, Ja. Gabarria. Betzat, hola, show gisa. Nik ere pentsatu dute, show gisa... Zerra Gabarria? Gabarria atletikekua, hau, plataforma arkotretxua. Bai. Bai, neko, bai, sarruno. Ibarratik pasiatzeko atletikek dakan pues, religia bat, esgaro, azken berro urtean ez duatera. Prozesio roia. A ver, txomaina. Atletixak irabazten da unian kopan bat. Ah, bai. Oligia, lo que sea. Ateaten da u... Karro gamoan o... Es plataformat Ibaian ziar. Ibaian ziar? Bai. Txalupan di bat. Ah, Gabarria hortik. Gabarria. Una plataforma bat, hola. Ah, vale. Hola, neumatiko singuratu. Sakarra. Bai. Saiatu da politia iken hor pintxaiken eta hola. Fijo, tuneatzen dutela. Eta asko los de... Ah, baina, finala mongan dau. Osa, irabazten badau... Espainiakoa. Espainiako kopia. Bai, o? Bai. Hori ba, Sevilla... Berriz be kopia, gaur kopia hor eta bera gabitza. Bai, horretipa. Ostia. Horretipa. Tarduan, irabaziz gero, urrengo ostegunean, Bilbo, pues... Fiestón. Bai. Baina galtzen badau. Soa, oza, eta kini galtzen badau, pues, bakizu, Barbiturikoak, Zein kontra. Depresiva, etxen sartuta. Zein kontra. Mallorca. Mallorca nere futbola dago.
Oi, hori isla bat ezta? Horregatik, baten batek, eramango zuen baloiren bat area, nuzait. Oi, bala letxe. Bueno, berez, kao, kontinentiago isla dia, eh? Isla hundu xe baina. Hori da. Baina, bueno. Ondo, ondo. Gu berez isla baten gauz. Ondo jokauta. Bai, nik aia, ni ere, egin pasako naiz. Horra, azterketa, horre... Hor materiala. Bai, hor materiala. Kronika. Ja. Zuen kronika horietako bat hor badau, eh? Ja, baina azken nioloko gauzata, uff. Bueno, al naiz fan, baina. Milioi bat lagun, no? Bai, eski inusin naiz egon olako movida. Orangutanaren egiten. Il aurretik igual, olako zozein biako nuen igual, zuen ustez, igual... Nik uste mazit, ni txikita gau nintzen. Bai, gabarri horten zanean ez? Bai. Ah, bai? Laro gaita bian, no? Laro gaita iruan, izango nitu niru urte, edo, olau. Hori zan bine. Horretzen naiz. Eta ni horra joatea zan izango, zuriketa bat etzen izango, horren zuriketa bat. Ez, kasetari bezala, kasetari gisa... Bale, hori alda. Joan ez gero, zu... Vale, ni salbuchita saude. Puta madre, tío. rollo charbuchita. Vale. Sentzu hortan zuek etzai egon tentauta, hola, igual egondanean, estai munduko kopako finalen bat o Eurocopan bat o la inguruan. Tesan, buah, aberri galdiak behitukot zenbatera dauzen, bai? Bateko, hola, espektakulo gisa bizitzeko. Ni de palo. Es? Atzeako ematen dit. Ni de palo. Baina enbeste atzeako ematen dit, ikusteko dela. Ja, hori. Zabargatik juna izan mamesea baten batean, onoetara. Ja, ja, ja. Hombre, ne, invita egin bostasun. Badaka, bere gauza, ez? Bai, ez que da asunto masibo, kolektibo, bai. Emozional. Erritua. Bai. Erritua. Bai, indarra dago. Bai. Indarra dago. Ne, invita egin bostasun, gratis, ni fango naiz, eh? No, no. Liverpool. Liverpoolen ez dakiz, eh? Vale, venga. Eso. Hortako asko zobea da, ostegunekoa. Horretarako atletik irabazi erdo horrena. Baina irabaziz gero. Ni ostegunekoa ez duzu topatuko julianismo orangutan kolektibo post zentzu gabe apolitiko bai, bueno, baina totalmente politiko ezer ez da politiko, o sea, seguro bilbainismo, o sea, es que dena daka dena daka. Ostra, ba, igual kolabora biten dute, mugimendu egin. Nik uste, eskal erdiak eskertuko lukela, eh? Yeah. Kronika objetibo bat. Horre, teoria filosofiko asko dauz, esaten dagoena, Jesucristo, no, bueno, jainkoaren eriotzaren ondorioz, gatu gara umezurtz bezala erligio bariko, bai. Erligioa zentzua galdu dauela. Bai. Ja ez dugu sinisten, igual, zerua dauela, eta internetu idana. Ja, peina sinisten dago fizika kuantikoan, adibidez. Ja. Eta, bai, ustasun horren aurrian, adibidez, protagonismoa ondixo hartu da boia, partido politikoak eta futbol taldiak. Zerren parte sentitu beharra, ez? Bai, ja, bai, bai. Zure bizitari sentu pizkate mateko ez dela bakarrik eta... Baina ez diala nahikoak, eh? Osea, ez da hue egen kajaiken, ez da iguala. Horregatik dago mugimendu sozialista. Sentzu total bat emateko. Horria, totala, eh? Entzun duzu, ez haien podcasta? Ah, podcasta dago? Bai, belarri jana. Ah, bai? Baina, tere dute. Gola ditzen da ez da problema. Ah, bai, ah, bale. Ah, bai, eh? Ah, bai, pentsat humore pizkate eman diote. Ah, ondo. Ah, ja. Lehen da biziko ordu erdia da esateko zergatik beste guztiak ere belarri jana diren. Bueno, bai, parte bat, kolobartzea bat dakate hor, gustatuko zaizuna, bai, zure pobreziakeko puntu bat badaka. Ah, bai, zein, a ver, ez dakit, no, dakit, zena, ez dakit. Vale, va, bueno. Ordu bete eta lau. Bai. Hoy legez. Agur. Ikusten, Izar, ezer ekarri gabe denok. Ia, ia denok. Izar, utzunetik sortzen da betea. Otizak esan zuen. Otizak, biztara horrekin asko zekien, eh? Genix horrekin bebai, eh? Bai, hosti, txarra bazekan, eh? Bai. En fin, buena de musikota jarriko dugu, ez? Amaiteko, beti bezala. Venga, esango agur, hiru kontauta. Bat, bit, ahi, hiru. Agur. Agur. Ah, bueno, ez agur, ez, a ver. A ver, berriro, berriro. Kanta jartzen badugu, zer gati da, ez? Beti. Bueno, a ver, berriro. Bat, bit. Zumaiako santelmoa datozen, ez? Zumaiko taldea jarriko dugu. Zuren baimenarekin. I hasi zui kostaren zaizu agur esatea. Pillo bat. Zuk, esto zunei abukatzea, eh? Zue menengo zinen, ba, zeruan bezala, katolikoa zeruan bezala. Txikitako neskalakunarekin hori bitzen zen. Venga, ezuk eski. Ez du, no. Ez aurren aztu. Venga, bat bita iru. Bat. Bi?
Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.